Kaixo! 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 Ongi etorriak Askatasuna Institutoko hau podcastera. Eskietza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko zona librea. Podcast honetan hainbat gaiei buruz hitz egingo dugu. Espero dugu asko gustatzea. Hasteko prest? Gaurko kapituloan LGTBIQ+ atzerrian. Egun on entzuleak, hau Eskidetza Askatasuna uhinetan podcasta entzuten zaudete eta gaurkoan guk Usue Mendez, Ander Goikoetxea eta ni Irune Gidez LGTBIQ+-en atzerriaren egoerari buruz hitz eginen dizuegu. Kaixo Usue. Egun on Irune. Kaixo Ander. Egunon, plazer bat hemen egotea. Beno, jada aipatu dugun bezala, LGTBIQ atzerrian da gaurko gaia. Hasteko egungo egoera datuen bidez azalduko ditugu. Gaur egun, oraindik ere, homosexualitatea zigortzen da munduko herrialde batzuetan. 77 herrialdetan gutxi gorabehera homosexualitatea jazartzen dute, eta gehien bat Afrikan eta Asiako herrialde batzuetan gertatzen da. Adibidez, Txetxenia. Gainera, herrialde askotan jazarpena legeztatuta ez izan arren, LGTBIQ+ kolektiboaren kontrako agresioak ez dira zigortzen. Irune, zuk ere egoerari buruzko datu esanguratsuak dituzu, ezta? Bai, duela gutxi irakurri nuen gune batean, ikerketa baten arabera, LGTBIQ+ pertsonen 8,6 eraso fisiko homofoboak jasan dituela adierazi du. Eta zuk, Ander, daturen bat topatu duzu? Bai, noski, datuak baino gehiago adibide bat daukat. Errusiaren kasua da, non LGTBIQ+ kontrako mugimendu asko dauden. Estatu mailan ere bai. Duela gutxi, LGTBIQ+ kolektiboa mutuarekotzat hartu dute. Beraz, publikoki kolektiboaren ideiak zabaltzen dutenei atxilotu edo isunak jartzen dituzte. Hala ere, legea baino lehen ere kolektiboaren kideak sozialki baztertuak izan dira. Herrialde askotan gertatzen dira halakoak, eta ez dira gizarte bezala aurreratu. LGTBIQ+ jendea ez dute onartzen, eta Kenia herrialde hauetako bat da. Keniako tribunalak adierazi du homosexualen arteko harremanak zigortuko direla 14 urteko kartzeleko zigorrarekin. Baina beste herrialde batzuetan gutxinaka egoera aldatzen doa. Ez da, Irune? Bai, aipatu beharra dago, Europan hainbat herrialdek homosexualen ezkontza legeztatuta daukatela. Hobeto ulertzeko, sexu bereko bikotei ezkontzeko eta bikote heterosexualen eskubide berberak izateko aukera eman dizkiete. Azpimarratu beharra dago, LGTBI eskubideen egoera alda daitekela herrialde bakoitzean herritarren jarrera desberdinengatik. Gainera, legeak eta gizarte jarrerak denborarekin alda daitezke. Egia da, duela urte batzuk, adibidez, gure aitona monen belaunaldian, egoera guztiz ezberdina zen. Horixe bera, gaur egun LGTBIQ+ bikoteen arteko harremanak geroz eta hobeto ikusten doaz. Eta honen adibide bat Greziako kasua da. Kyriakos Mitsotakisen gobernuak sexu bereko bikoteen arteko ezkontzak baimendu ditu. Kanada herrialdea da LGTBI eskubideak gehien errespetatzen dituena. Herrialde honek hainbat urte daramatza lehen postuan batez ere lege historia sendoa duelakoz LGTBI eskubideen arloan. Hau da, sexu bereko pertsonen arteko ezkontza legalizatuta daukate eta diskriminazioaren aurkako babesak dituzte. Kanadiar gehienen arabera, bere herria oso segurua da LGTBI pertsonentzat. Eta zuen ustez, zein da herrialde hauen artean ezberdintasun handiak egotearen arrazoia? Galdera ona, askotan LGTBIQ fobiaren gaia aipatzen denean, horren zergatia ez da asko azaltzen. Adibidez, Errusian LGTBI kontrako mugimendu oso zabala dago, baina noizbait galdetu diozue zeuen buruari zergatik? Noski, horrelako ideologiaren jatorriak konplexuak dira, eta normalean arrazoi bat baino gehiagoren eragina da. Arrazoi horien artean, LGTBI mugimendua propaganda delaren ideia daukagu. Etsai baten, gehienetan, okzidenteren, tresna dela aldarrikatzen dute. Hau da, bere herrialdearen kontra egiten duen tresna. Bai, horri buruz aurreko gunean zerbait irakurri nuen. Inkesta baten emaitzak dira, ikertzaileen hitzetan, Errusiako biztanleriaren 73% LGTBIQ+ mugimendua herrialdearen kontrako konspirazio baten eragina dela uste du. Eta, noski, gobernuak horren alde egiten du. Baiera propagandistikoan edo politikoan, Errusian ideologia hau mantentzea bilatzen da. Arrazoi historikoak ere kontuan hartzekoak dira. Adituen arabera, homofobiaren edapena herrialde kristauen eta musulmanen kolonialismotik datorrela onartu behar da.
Bai Afrikan, Asiako leku askotan eta Amerikan kristautasuna kolonizatu aurretik ez ziren normalean idei homofoboak existitzen. Horren adibide ona Tailandia da. Historikoki Tailandian kulturalki gutxi gorabehera onartuak izan diren 3 genero daude. 3. genero hau katuei deitzen da, eta askotan lan sexualetara lotuak izan diren arren, biztanleriaren gehienek 3. generotzat hartzen du. Egia da, genero ikuspegia kolonialismo aurretik Asian eta Afrikan oso ezberdina zen. Afrikan, adibidez, ez zen emakume eta gizonen arteko banaketa handirik egiten. Berriz, gaur egun, Afrika kolektiboarentzat kontinente latzenetarikoa bihurtu da. Aldaketa honen faktore nagusina Europatik ezarri den ideologia da. Horri lotuta, batzuetan erlijio kontuekin nahasten zen genero ikuspegia, Indian edo Hego Amerikan adibidez. Askotan ritualetan pertsona androginoak garrantzitsuak ziren edo andraskoek eta gizonezkoek rol ezberdinak egiten zuten. Hala eta guztiz ere, ez zen gaur egun daukagun diskriminaziorik aurkitzen. Laburbilduz, munduan zehar, naiz eta aurrerapen egon diren, hobetzeko beharra dago, eta horretarako guztiek haien eskubideak lortzeko borrokatu beharko genuke. Zer uste duzu ezuek? Nik esan duzunarekin ados nago, oraindik beldurrarekin biziren kolektiboko kide asko daude eta hori onartezina da. Haiei euskarri ematea da gure zeregina. Bai, ezinbestekoa zaigu alderdi honetan aurrerantz egitea, pausoz pauso gizakiaren garapenaren bidea jarrai dezagun. Eskerrik asko entzuteagatik, espero dugu zerbait ikasi izana eta kolektiboaren egoera ezagutzeko lagungarria izan. Agur! Agur! Hurrengora arte! Hau da, mila esker hemen egoteagatik eta zuen arretarengatik.